Bueno, agarro xamar izan da, ez, nola aurkeztu duen bere proposamena, kalean egin duen proposamena, guri deitu gabe eta dokumenturik bidali gabe, ez, bueno, hortan, agarro xamar eta nik esango nuke, ez dakite politika berria den edo, netzat sorpresa bat izan da, ez. Guk, esan dugun bezala, AJ-arekin nahi dugu adostu dugu nola izan behar duten udalerriak, nola izango diren bintzate, orain lege biltzarrak edo batzar nagusiak osatu behar ditugu, hor izango dira investidurarako bi hautagai, Madalen izango da alde batetik eta Eider Mendoza bestaldetik, eta guk argi eta garbi daukagu Eider Mendozari emango diogula, bozka, hortik aurrera, ba, ikusiko dugu, nolako adostasunak lortu behar ditugu, ez? Bestela, ba, bueno, denon arteko adostasunak lortu behar ditugu, aurreko legaldian ere gauza bera gertatu zen, denon arteko adostasunak lortzen genituen zenbait gaietan, eta, bueno, ba, hortan jarretu behar dugu, baino, lehenengo gauza da, batzak nagusiak osatu, eta noski gero hautagaiak abertze eskantzen dute, baina guk argita garbi daukagu, AJ-arekin daukagun akordioa erabat emango dugu. Alderdi sozialista alderdi serioa gara, eta kalean egindako proposamen horiek, ba, ez dakite zer seriotasun daukaten.